denoi, eguerdi on denoi, zer moduz gaur asteazkena, badakizue, tradizional eguna, plater tradizionalen eguna, eta nik gaur gastronomia, Espainiko gastronomia aldera joan naiz, toki ezberdin askotan egiten den plater pixutxu bat, hotza egiten duenean jateko batez ere, hau da, proteina askorekin, karbohidrato askorekin, energia asko behar den plater bat, eta hori bai, kutxu pixka bat ezberdina eman diot. Ze nik vigilia trajea egingo dut, hau da, kasu honetan garbantzuerekin, noski, baino bakailua duenez, nik bakailua normal erabili ordez ingo detena da kruspeta batzuk. Kruspeta batzuk, hau da, patata egosiarekin eta arrautza batekin nahastu, dena ondo nahastu ore batekin, eta gero frijitu, eta horrela gehituko diot, nire berezitasuna, kutxu berezia emateko. Oso, ondo. Ba, ni Andaluzia aldera jonez, eta, a ber, ez da inor, ez da izela larrinju, A ber, ni oin esango jo titulua, nire errezetan izena da, katu sopak. Sopas de gato. Oso tradizionalak, baina katurik ez dara mate. Ez dara mate katurik, lasai egon. Horrela deitzen dira, eta nik ikusi nuen olako liburu zahar batean, zan, oi bota, hasi eta osagaiak eta katurik inunez. Eta sartu nintzen interneten da behiratzen da, katurik inunez, eta ez daukat asmori katura jateko, baina bueno, izen horrekin esaten, jota, zegati deituko ete da horrela. Bueno, hori prestatuko du, oso, bueno, gure baratxuri sopa bezalakoa, beraka sopa betikoa, baina bere ikutu berezia badauka, eta gaur txorienen ezagutuko duzue. Berezia beraz. Miau, katu zaitxa, hortxe, eta, bueno, nik esan den bezala, Nik garbantzuak egingo ditut, eta ikasi, begira nola egiten den. Txitxirioak uretan erramuarekin egosi samur egun arte. Txikitu baratxuria, piperra eta azenarioa brunuazerara. Erregosi oliotan zu ertainean gardenak egon arte. Gehitu piperrautxa eta intxaur muskatua, eta nahaztu azkar. Jarri ziazerbak eta erregosi volumena galdu arte. Eta gero, gehitu arrain salda. 10 minutu zu eztian kozinatu, zaporeak integratzeko. Bota txitxirio egosiak eta utzi minutu batzuk gehiago lurruinez busti daitezen. Ondoren, bakailu kruspeta egiteko erregosi tupula bakailuarekin eta ondo nahaztu. Patata egosi birrindu eta arrautza batekin. Azkenik, frijitu kruspeta eta zerbitzatu. Bero, arrautza egosi batekin. Beraz, ikusten dezue, gauza desente dauzkadala gaur, Hemen dauzkadan zartagi mordo hauetan eta toki gehiago enuelako, baino hasiko naizena izango da. Nire azenarioak eta piper berdea zuritzen eta hemendikan baratxuria. Orduan, hau txikitzen hasiko naiz, hemen olio pixka batekin ondo erregosten hasiko naiz, eta hau izango da gure garbantzu hauen, txitxiru hauen, sofrito edo oinarria, barazki horiek emango dioten zapore eta ikutsua, eta horrelaxe hasiko naiz. Txitxirioak egosita ekarri itxosu da, ez? Hori da, ja egosita daude. Hau egin detena da, 12 ordu zuretan utzi, eta hurrengo egunean, hau da, gaur goizean egin detena da, lapiko azkar batean, 30-40 minutuz egosi. Ja, prest ditut, atera ditut, eta errezetarako prest. Oso, ondo. Bueno, vigiliako eltzekaria, klasiko handi bat, hau guk Ostalaritza eskolan ere egiten genuen errezeta bada, azkenean da garbantzu potaje bat, eltzekari bat, zeinek beti eramaten duen, ziazerbak, hau da, espinakak, makaiaua, eta arrautza egosi ere nik beti ikusi izan dut. Egia da errezeta ematen irakurri dut, eta arrautza egosi gabe egin izan dute, baina, txorienen prestatu izan dugu, era tradizionalean, eta era modernoan ere. Hau da, egin genuena da, olako garbantzu krema bat, gero egin genion, honi ustote eraman, ziazerbak ero egin genitzuela egosi, gero hauekin makizu, inal dituzula olako kroketa antzeko batzuk, arrautzakin astuta, eta ero frigituta, makaiagoa pilpilera zeraman, eta erori eltzekariari gehituta, eta arrautza ez nahiz goratzen nola egin genion, baina, arrautza ere modu ezberdin batera, ez? Eta azkenean zen, Euskal Sukaldaritza berrian, herrialde gehienetan egin zan moduan, betiko errezetak moldatu gaur egunera, eta hor, teknika berriak sartu, eta zerbait egosita bazan, beste modu batera prestatu, eta osagai berdinak erabilita, baina beste teknika batzuekin, errezeta hori berritu, ez? Eta hori, Ni uste kultura guztietan egin dela eta Euskal Sukaldaritza berrian asko ezagutu genuen, horrelako betiko
erzeta berrituak, ez? Modernoak, teknika berriak erabiliz, Bai. gauza berriak probatuz, ezta? Eta egia da, ni naizela tradizional plater bat, platera tradizional balima da, eta beridanik horrela egin balima da, errespetatzeko, baino, kozinatzen ari garen bitartean, ze gauza hobeto baino, gauza berriak egiteko, gauza plater berriak reinterpretatzeko, ezta? Eta era ezberdin batean egiteko, ze, haizu, norbaiti gustatuko zaio, baino beste bati ez, eta aukera milaka daude, eta ezta? Bai, eta errezeta honek hori, karismarekin, aste santuarekin eta lotura asko dauka, azkenean, hau nondik eta errezan, vigilia itetik, aragia ez jatetik eta hortik, eta, bakizu hor, vigilia iten zanean, ezin zan jan, animalia berodun, odol berodun, barkatu, aragirik. Hau da, ez txerrikia, ez untxia, ez beia, ez oiaskoa, ez ezer. Eta zeintzu jan alzien? Jan alzan, gaur egun ikuste dut, zer gaina hori zan, oin, ez dakit, egurra eman barde gorputze, eta horrezien kapritxoak esan dezagun lehen garai batean horrek aragiak. Eta zer jan alzan? Arraia eta itxaskiak. Eta horrelako, eta barazkiak eta jaran zien. Gaur egun, arraiak eta itxaskia dauzkaten persioetan, nik uste dut alderantzi zein barko zala, hau beste modu batera interpretatu ero aldatzen barko zala, eta hori bada, zein baditu gauzak arestiak erolan altzuenan janaria jan, izango zen itxaskiak eta arraiak kendu, eta sartu beharko genuke, arrautza jan altzalen, baina arrautza, oiaskoa, eta txerrikia erolan izango ziren oin merkeenak, segun behian ze haragi, garestiago da, ez? Eta orduan, nik hau ezagutu dut, lanian egoela xuberoa jatetxean, horre, garizuma zoia zanean, vigilia ite zanean, ostiraletan aragirik ezkenuen jaten personalak. Hau da, kartan berak aragia eskaintzen zuen, baina komentatzen zuen, ere esaten zuen, gu egin gaude, eta nahi bauzue aragi eskatu aldu zuen, baina jakin guk behintzat lantaldekoak ez genuen aragirik izaten ostiraloietan. Eta zior, komentatu didazu arrautzari buruz, eta justu esan dut, arrautza, bukaeran arrautza egozia daramanez, ingo detena da, arrautzak barrura sartu, men egosten utzi, gutxienez 10-15 minutu inguru, ze ondo egozita egotxia nahi dut, beraz, errezetarekin aurreakan joan bitartean, ingo detena da, arrautzak egosten joan. Oso, ondo. Hor, bakizu, denborak arrautzana moldatzen direla, ez dala berdina, urrotzetik hasten badugu, urrotzetan sartu arrautzak, ura irakiten hasten da momentutik, normalean ondo egozita 10 minutu kalkulatzen da, beti hori izaten da zenbaki estandarra, baina ura bero badago, irakiten badago, 12 minutu ero pixkat gehiago luzatu behar zaio, Hor, denbora asko izaten bauzue, txartu ez dira ingo, baina gorringo alako kolore grisilun, itxusi bat hartzen du, ez diola kalterik egiten lehorragoak geratzen da, baina, eta ero jakiteko arrautza freskoa da ero ez, egozeitako arrautza batean erditi mozten baduzu, gorringoak gero eta erdirago egon, gero eta freskoagoa. Iskina batean badago, horrek esan nahi du, freskotasuna galtzen jundala arrautza hori, eta, arrautza bat ura hemen tarten daukagula, arrautza bat jakiteko freskoa da ero ez, iraungitze da eta ez badiogu batzu badaukate, eta espada ikusten, hartu, jarri katilu bat urez beteta, sartu arrautza hor. Eta gore egotzen bada, nik enuke jango, nik neuk, Nik neuk enuke jango zerrek izan nahi du, bakizue, arrautzaren oskola purosoa da, eta haizea sartzen zaio, eta orduan, egun asko da Euskalean seinale arrautza horrek, eta kultura batzuetan arrautza ustelak eta jaten dituzte, baina gure kulturan ez, eta gu ere ez gara alde, horren alde. Eta gero arrautza bakoitzak duela zenbaki bat, hor da, zeroa da kalean ibili dala. Eta pentsu ekologikoa janduela. Gero, bata kalean hasi dala, baina pentsua janduen pentsua ez duela zertan ekologikoa izan behar. Baina kalean, azke ibileana. Bia izango zen, olako nabero, olako etxe handi batean, azke, baina teiatupean pentsua jaten, eta hirua nik uste dut kentzeko daudela, ero kendu nahi dela, hirua da kaioletan azten dana oioa, hau da. Ez duela inungo movimendu egiten. Egiten du jan eta errun, besterik ez du egiten. Orduan, aukeran,
zeroa ero bat. Nik horietan mugitzen nahi. 0 eta 1, hau da, azke bizi diren arrautzak, eta bueno, guk zorionez gure etxean, bueno, egunero 7 arrautza erruten dituzte. Zuk badituzu. Ba, a ber, amak, baina karo, amanera juten da bizit. Asko zaindu behar dira horiek? Ez, horiek guztien dituzu hor, janaria eman, eta listo. Gu terreno pusketa hundia daukagu, eta aske daude. Eta gero ala ere, goizian, nire lehen guzinean zenarrak, Josek, beti ordutxo batero aske uzten ditu, eta handik ibiltzen dira, enredaten danetik, eta ero barrura. Eta ero bai, pentsua jartzea, ura han badokate beti, baina, bueno, ia da, goizian, 11:30, 12 inguru, ordurako 12tako, ja badakite, paskaltzeko ordurako arrautzak errunda goten die. Eta zenbat arrautza ematen dituzte. Bakoitzak bat, egunian bat. Dena ondo bali medio egunian bat. Egunian bat, neguan gutxiago, hotzarekin eta gutxiago ematen dituzte, argi orduak eta garrantzia dago, badago jende bat, baiten diena da, gauez jarri argia, eta orduan aktibatuta izateko, gehiago emateko. Baina gure etxian, egia da, esaten dana beti ez, egaztiekin batera goera joan da, bereekin esnatu. Ba, iluntzen danean, neguan da, arratzaldeko 5-6 eta juten zinen, eta ja hanek uste zen dituen, txabolan, bakoitza anigo da, bere tokian, ekilibrioa egiten, eta ero goizian goiz, ba, jaigita. Eta zer itxezu, zazpi? Zazpi edo euskal, eta zazpi arrautze egunero, orduan. Zazpi arrautze egunero, baina, esan dakoa, amanera, enoan ni bakarrik. Nera rebadoa, nire lengusua doaz, orduan, bueno, amak gestionatzen. Ni juten nahi zenean... Arrautza hau zuretzat, taper batzuk egin ditu, taperrak hau zuretzako. Arrautzak ere batean nahi dituzu? Bai, ez. Espadu galdetzen, ez hartu. Bakarrik hartu galdetzen badu amak. Amak esaten badu, arrautza berri dituzue? Bai. Hartu. Bestela espadu galdetzen, ez da urbilduen, oiate gehiara. Osa, urbildu bai, jasotzeko eta ama arrotza jaso ditut, Jazta. Bueno, gu bitarten hemen errezetekin aurrera goaz, kasu honetan tipula, piper berdea, azenaria, eta hemen piper mina gozoa botako diot, eta intxaur muskatua ere. Bitu, nik intxaur muskatu, ez dio bota sekula nik... Kominoa ere bota daiteke... Kominoa bai, kominoa nik neko botatzen, bai, intxaur muskatu ez dut probatu. Hor produktuko aurrenekoa. Hemen daukadan zartagian, momentu batian hasiko naizela, zer izango da? Ingo dut, orain, kruspeta batzuk, baino bakaiuarekin. Orduan, horretarako dauket hemen tipula erdia, ingo dana txikitu ondo, hemen olioa beroa jarriko dut, pixkat erregosiko dut tipula hori, eta ondoren ingo detena da bakaiua bota, ondo egosteko. Gero hori eta patata egosia, dana ondo nahastu arrautzarekin, eta hori izango da gure kruspetaren oinarria. Hori frigituko dugu ondoren. Oso, ondo. Bueno, kruspetak gozoak maite ditugu, baina gaziak ere maite ditugu, eta hemen danetatik ditugu, eta erra daude. Kruspetak zer dira ez dakizune, buñueloak erderaz, eta kauserak ere deitu aldiogu euskeraz. Eta, bueno, makai hauenak klasiko handi bat dira, eta oso betxuk uste duzu, 3 osagaiekin, makai bakipula patata errezeiten dira, arrautza behin. Gero perrexi pixka bat botako diot ere, bueno, eta listo. Kontua da, haragia aldan einean, kentzen junbergala. A ber, esan nahi duana da, gaur egun, haragi gehiegi jaten dela badakigu. Eta gaur egun badaude ikerketak, nun garraioan da kutsatzen den guztia baino gehiago, emisio gehiago egiten direla eta ozono kapari gehiago mina egiten diona, bueno, haragi, gaur egun dagoena, haragi industriak kutsatzen duena, ez? Hor, botatzen diren monozido guztiak eta zikin guztiak. Orduan, bueno, horren kontrako, bakizu, zientzilariak atera dira, esaten, gutxiago jan behar dela eta hori, eta ze gertatzen da? Hor, Europar Batasunak atatzeitula era berean, beste ikerketa batzuk, Europar Batasunak, bakizu era berean, haragi industria lagundu iten du, diruz laguntzen du. Eta hor, bueno, ateratzen dira beste, bueno, hor, bien arteko burruka badago, ez? Eta hor atera dira beste horren alde egiten duten, beste zientzilari batzuk ero esanez, bueno, esaten gauzak beste modu batean, eta zu bakizu gauzak alde batera, modu batean esan, ero ez esan, ero zerbait ez baduzu esaten, ez da existitzen, ero ez dakizu existitzen dela. Orduan, bueno, hor gaur egun badaude zenbakiak eta datuan nun ikusten dan gaur egun jaten ari garen
mailan, haragia jaten den mailan, eta zenbat industria dagoen haragi munduaren inguruan, kutsatzen dana, esageratu da dela, ez? Orduan, hor neurriekin jolastea da, haragia, bai, janin behar dugu, noski, eta haragi ekoizleen alde gaude, baina agian neurria ez da behar duguna, ez? Hor daude, olako eskala batzuk eta estadistika batzuk, eta zenbat kutsatzen duen, haragi astegi bat zaintziak, ero berdina, ez dakit, txitsirioak, ero lekaleak, ero hor dagoen kutsadura, eta dira, 70 batera. Osa, esageratu da, zenbakiako astakerioa dira. Orduan, esaten dana, gaur egon gaina dana da proteina jan behar du, haragia jan behar da, haragia jan. Neurriak. Hori da, neurriak. Dena neurriak jan behar da. Egon nintzen, unibertsitateen ikasketak burutu nitunen, ni 3. mailan egoenean, egin nituen praktikoa batzuk multinazional handi batian, Holanda aldetikan. Eta beraiek, janariari buruzko noski enpresa batzan, eta hilabeti egite zituzten haragiari buruzko produktuak, elikagaiak, 5. gama deitzen zaion ja preparatu hauek. Baina era multinazional batzan eta mundialian, oso ondo dan. Eta beraiek zituzten azkeneko nion itzanen, hau da, 2000 eta COVID-a baino lehenago izan zen, 19, ja beraiek hasi ziren, pentsatzen haragiaren kontsumoa jetxi egin behar zutela. Ze jendia ja hasi zela pentsatzen hori beraiek. Hori ja beraiek. Eta ja ikusi zuten ikerketa pilo bat eginez, zeukaten kriston taldea handia ikertzen ze nahi zuen jendiak, hau da, merkatua ikasten. Merkatua ikasten, jendiak zer jaten duen gaur egun eta mendikan urte batzuetara ze jaten jarraituko duen. Eta beraiek esaten zuten, hori jendea geroz eta konstientegoa dela haragia gehiegi jaten ari direla, haragiak kontsumo handia duela munduan eta pixka bat produzio hori jetxi nahi zuten eta nahi zuten osatu proteina horiek batez ere babarrunekin edo jatorri vegetalekoak, eta hori beste jatorri batzuekin. Hor badaude bi euskal eneko hatxa eta eneko aspe, eta honek atara dute holan liburu bat, errezeta berdea liburua, eta hor pixkat, esaten ez, ikusita ze behar dauden eta mundu hortan, eneko biek gainera gastronomian inguruan, eneko hatxa badakizu sukaldarea, baina eneko aspe nasarentzako estatu batuetan egon da lanean, baina gainera gastronomian inguruan, hor espazioan ze jan beharko luketen astronautak, gero bere izan zen aurreneko izokin vegetala egiten lagundu zuenetako bat, orduan mundu hori kontrolatzen du, hitzein genuen hemen gainera elektrolabe asmatu zutena ez, Julen Bazekin eta hemen txorienen hitzein genuen bere garaian, orduan mundu horretan badao, eta pixkat, gaur egun, zenbat liburua da, ikasi behar dugula erosten, ikasi behar dugula konsumitzen, ez botatzen batez ere, zenbat janari botatzen den egunero, esageratua da. Eta supermerkatuak eta horrela, ja behin kaduzidadea iristen danen, noski horrekin ezin dute zer egin, eta bota egin behar dute, eta naiz eta jateko egon, kriston pena da. Hor batzutan hasi dira, ez? Bota baino lehenago hartu eta holan beharra duten jendeari erolako tokietan. Lehota behin, hori iten dute beti, zenin lagun bat daukat lan iten duela, bere lana hori da. Hau da, berak iten du, olako supermerkatu kate handi bat intzakon lan, eta bere lana da jakitea zer iraungiri behar da, eta berak esaten du, honi jarri behar diozue, kartel hau, ero honek oso begibistane jarri behar dituzue, ero ez dakit ze eskaintzan, horrek saltzeko, baina hori oraindik ez bada saltzen, gero gaur egun hasi dira beharra daukaten jendeari eta banatzen olakoa. Nik gehiago bat doan hau liburua da, etxera, guk egin alduguna, gure etxetik, eta erosketa egiten duen garaian, ez da ohitura txarra, ni behintzat badaukat, juten izenean zerbait erostera, iraungitze data danai begiratzen dira. Nik danai gustatzen zait, begiratzea, eta naiz da jakin, agian, urregunean jango dudala, geroz eta kaduzidade gehiago. Bai, eta enaiz ibiltzen horratzeka aldean da ibiltzen dien horietakoa, baina panaiz begiratzekoa, noiz gaizki jarrikoan, eta orduan, gero egun gehiago ematen badizkit, hobeto, ze freskoa egongo da leko eta bain. Eta batez ere jakin da, hau 3 egunetara ja iraungitu ingo da. Orduan,
zehun zenbat janari daukadan etxean, Ja. ez dut erosten. Eta bestela erosten badut, urrengo unian jateko. Eta gure etxean batzutan esaten diet, ze gaina nire etxean semia alaba beti galdera. Seguru ez Zer da dago gauza faltzeko? asko txarra jarriko, Eso, gure etxean ez da botatzen ezer. Baina txarra jarri horretik gaina badazkezko lau ume gozekin dana jateko, seguru. Zer dago faltzeko? Gaur patata tortilla eta ensalada. Eta gero etxea joten naiz, da ikusten ditut, oiasko egaltxo batzuk esaten, egan hasiko gara laizterre, eta naiz eta egun horretan eskolan beraiek oiaskoa jan badute, esaten diet, zorionak, gaur oiaskoa berriro ere. Eta jan iten da oiaskoa berdin da, ez da pasatzen ezer, 2 aldiz oiaskoa jatearren. Nik uste dut gehiago dagoela buruan, ez da, zen neire gertatzen zait, baina gaur jateko, hori, igual, adibidez, arroza jandet, eta gero gauean igual oiasko bularki bat arrozarekin, eta ni pentsatzen, baina leheno arroza jandet, eta bain berriz arroza, ez da ezer gertatzen. Egunero jango bagenu, baina. Petxo, niri semea alaba galdetu izatea, semia batez egi, aita, gozaldu aldot arroza? Aurrea. Zeratik ez? Atzo, zerialak bezala xe, ez badut prestatu behar, atzo baskaltzeko arroza egin nuen, sobratu izan arroza, segure etxean nik beti desente egin dut, hau da, egiten dudana, 2 aldiz astean jaten da gutxienez. Eta arroza sobratu bazan. Eta baskaltzeko nahi bazu arroza, gozaltzeko, zegatik ez, zereala jaten ditugu arroza, ez? Eta kirola egiteko adibidez, hori da, hidratuak, hau da, pasta edo makarroiak eta horrela, pilo bat jende jaten du. Baiet, ez dela, eskara erotu behar, da gero jendeari entzuten diozu, hartu eta gaur afaltzeko, bazu eso, arroz afalduta, hidratuak afaltzeko, eta zu pizza nos jaten dozu. Eta pizza zer dira. Hidratuak, eta mundu guztia pizza jaten du gauian. Bada zerbait, ez da, gauarekin lotuta daukagula, hortan bauzkabolako usatzuk, eta, argi eta garbi da hona da, aragi gutxiago jan behar dela, eta dena bezala neurrian eta barazkiak gehiago jan behar ditugu, fruta asko jan behar da, eta aldala bertakoa. Dena bertakoa izateko, zen niri berdin zait, ekartzen baiate aguakate ekologiko bat, baina Mexikon jaso badute, eko izango da, baina logikoa ez da, ez? Eta gaur egun, Euskal Herrian ere badauzkagu, aguakateak bertan ekoizten direna. Getarian ere ekoizten dira, gure gastronomian kriston aberatsa daukau, eta dana dakegu, arrautzak ere bertakoa dauzkagu. Dana. Ikusten dezu, nik hemen ja purea dena ondo, ja txikituta dauket. Hemen daukedana, hau da, patata ja egosia, dana ondo txikituta. Hemen daukadan tipula bakaiuarekin kozinatuta ingo detena da barrura sartu, patatarekin nahastu, eta gero honia barrua sartuko dut arrautza. Horren arrautza bat, eta hau izango da gure perexil pixka batekin, gure lehen esan dugun buñueloak, ez da? Kruspetak, hori da. Eta, eneko da, bi enekoak aipatuta, honek atara zuten, olako atimen artifizialarekin, olako algoritmo bat, oso interesgarria, eta hau, gehien bat dago bideratuta jatetxeei, ez da, ez dakit aipatu genuen. Jatetxeei begira dago, baina guri etxerako ere balio digun zerbait da, eta hau zer zan azkenean? Jatetxe bat, zuk jatetxea montatu bat duzu, ez? Eta sartzen dizu, jatetxea montatuko dut, ez dakit, Amurrio inguruan, Araban izango da, eta Amurrio inguru hortan, bale. Jatetxe honetan nahi dutein, sukaldaritza japoniarra. Nahi ditut, bertako produktuak erabili, hau da, Euskal Herriko eta Alba da Amurrio inguruko produktuak, eta menua kobratuko dut 23 euro. Sukaldian dauzkat tresna hauek, hau da, labea olakoa, tal. Eta honek, adimen artifizial duna algoritmo honek, egiten dizuna da menu bat. Nun, Amurrioko eta inguruko produktuak erabiliz, sukaldaritza japoniarra ingo duzu, errezeta japoniarrak erakusten dizkizu, eta erabili halko dituzu zuk sukaldean dauzkasun lan tresna horiekin, labea, airfryerra, sua edo dalakoa. Eta berak egiten dizu, eta 23 euroko menua izango da. Puntazo bat, eta hau, etxerako ere, balio digo, etxean nago, eta
Eta esaten diot. Inteligentzia artifizialarekin eta horrela ere, ezta? Horrekin indako, adimen artifizialarekin indako zerbait. Nahi dezuna, eta gainera, nutrizio aldetik ere esaten diozu, aizu, nik nahi dut, imaginatu, muskuloa irabazi, zer imaginatu, zein behar du gimnasiora, Juan. Bai, baina gero proteinak ere hon behar dituz, zen naiz eta gimnasioa joan, eta ez bali meditzezu proteinak sartzen, orduan, ez dakit, igual proteina jaten, errixago izango da, ezta? Hori dena berak esaten dizu, bere dietan eta esaten dizun zer nahi dezun, zer prezioarekin eta zer lortu nahi dezun, danakin. Bueno, ikusten dezu, nik hemen ari naizena egiten da olioa berotzen, orain, bi koiarekin, bi koiaren laguntzaz, ingo ditut orain ere kruspetak, orduan ingo dut gutxi gara bera, hola, eta ingo dutena da, olioa beroa dagoenean, bertan sartu, frijitu, eta geratzen zaiden bakarra da, txitxirioak hemen barruan sartzea, ondo nastia, eta iruditze bolen zaizue, utzi niri hauek frijitzen, berotu bitartean olioa, eta momentu batean bueltatuko gara. Bueno, ikusten dezuenez, nila kruspetak prest, frijituta dauzket, aterako ditut, ondo gorrituta gelitu dira. Hemen ere garbantzua sartu ditugu, arrautza txikituta. Arrautza barrura, armentz? Bai, hoi dena barrura. Hemen hauek kanpora, hau dana ondo nahastu. Eta gure platera preste dongo litzake. Kenduko dut hau hemendikan. Orduan, aterako dugu plater bat orain bai, sakona. Hemen gauza asko dago sartzeko, salda asko dago. Barazki asko, proteina asko. Eta honek bai, danatatik izan behar du. Plater oso azkenien hemen, ez? Lehen garai batean zer ziren, sasoikua gainera, berotzen gaituen plater bat, dana ematen ziguna, hemen dauzkagu proteinak, hidratoak, barazkiak, danetik daukagu, orduan, plater bakar moduan ere balio diguna. Hori da. Hemen dikan alde batetik prest, jarriko dizkiot gainean pare batzuk, kruspetak. Hau goxo gelditzen dira eta. Hiru jarriko dizkiot. Eta honekin bai, gure platera gaurkoz bukatuta. Hauxe nire gaurko vigilia platera. Bueno, barrura. Honek gorputza beste erabatea jartzen dizu, ekustearekin bete iten zara. Holako platera ekuste ituzuta, horrela izaten dira plater bakarra azkenean, ez, Jo niratu dizut, hemen ez dut apurtuko beste da. Guk abetxean egiten dugu, guri gustatzen zaigu, abeltzekario. Normal, era tradizionalean, makaioa bertan botata eta oso behatzen da. Egia da, bakaioa bertan botata askoz errexeagoa, momentu batean egiten dela, baina horrela. Oso, armentz. Oso osoa. Beti ondo dago, Platerra beti ondo gelditzen da. Eta orain, urrutira joan gabe, eta ez da broma, katusopak txorienen. Esan dizuet, Iban, hartu osagaiak hauek dira 1, 2, 3, 4, 5, 5 osagai eta inun ez dago katurik. Eta hau, katu sopa deitzen da. Eta, ezberdintasuna, nik, gure etxean, beraka sopa, hauek erabat ditu. Sopako ogia, baratxuria, arrautza eta salda. Berezitasuna, gazta da. Eta egiteko modua, hola. Salda berotzen jarriko dugu, oliba olioarekin, gatzarekin da piper beltzarekin. 3-4 baratxuria tal txikitu, bertara gehitu eta utzi irakiten. Bien bitartean, ogia xerratan moztu eta pixkanaka saldara gehitzen joango gara. 15 minutuz irakiten utzi eta jarraian arrautzak irabiatu, bikoiaraka da gazta birrindu gehitu eta hau sopara gehituko dugu. Ondo nahasi, gatz puntuan jarri eta zerbitzatu. Orduan, salda daukat hemen, honi, egurra emango diot eta ona gehituko dugu. 4 koiaraka oliba olio on. Bildur gabe, barrura. Piper beltza 3-4 buelta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta, zema buelta esan ditut. Eta gatzera pasagera, baina egia da, kozinatzen degunen momentu berdinean, erabakitzen ditugula gauza asko, ez da? Ekusi duzen bat salda hemen litro batektako 2 buelta gehiago behar zitu.
Eta orain baratxuria txiki gehituko dut bertan, dana gordinetik hasieratik, ikusi duzue, ez dauka ezer. Eta gero, sopako ogia. Nik ez dakit egia esan, Andaluzian jartzen zuen errezetan, ogi lehorra erabiltzen dala. Ez dakit sopako erabiltzen da, baina guk sopako bai, eta nik, esan dut, nik sopako botako diot, eta agian moldatzen dut. Ikusten ez baratxuri zopa bat bezala dela, ezta? Nik gogoratzen ez, Gabonetan egiten dugun, zopa honi, gehitzen diogu bakailua. Esan dezun bezala, osagaiak nahiko berdinak, salda, ogia, arrautza, baratxuria eta batez ere bakailua ere. Eta pixka bat pikantia botatzen genion. Nik etxien piperrautza botatzen diot. Nik etxien piparra edo piperrautza ere, ikutxu berezi hori izateko. Tomate saltza pixka bat koiara gustatzen zaio niri botatzea. Batzutan inoiz bota izan, hemen nik edon behin txorixoarekin bai, eta baina tomatea nik etxien eta piperrautza botatzen diot, eta bestela. Nik uste dut gaur egun gure errezetategian dugun errezeta merkeenetakoa berakaz sopa izango dela, ez? Azken, hau 16. mendeko errezeta bat da, jatorria bertan du, esan dugunez Kadizean du jatorria, eta egia da, gosetea zegoenean eta horrela, era oso erreza dala, osagai oso arruntak, merkeak, eta garai horretako errezeta hori egia da gaur egun aldaketa asko izan dituela, edo jendeak hartzen du hori oinarri bezala, eta egiten diona da, lehen esan duzun bezala, txorixoa, hirugiharra gehitu, edo kasu batzuetan ere barazkiak, tomatea, piper berdea, baina oinarri edo originala izango litzakena, hauxe da, eta era errexena, azkar egiten dena, simplea, eta aldi berean hainbeste hogi izan da eta horrela, nutritiboa eta energia ematen dizuna, eta gozete garaian hori behar zuten, ez da, energia gauza gutxiekin eta merkearekin. Egia, sarean sartzen bazarete, batzuk egiten dutena ona hasieratik kipula erregozi baratxuriekin, eta gero bate botatio piper gorria ikusi dut, eta beste batek tomate saltza. Gainerakoa berdina, salda, ogia eta gazta. Eta azkenean gure beraka sopatik, baratxuri sopatik ezberdintzen duena, nik uste dut dela gazta. Eta, ez dakit, baina, ze ikusi dauko katu batekin. Katua gazta jaten dute? Ez, esan nahi. Igual, katua ematen zieten zopa ere. Baina, izen horrekin nik, betal, errezetategi bat ikusten da, repente. Eta zu bilatzen duzu katu zopa horrela, eta atzaldia gauza pilo bat, katuaren zako, ez da? Katu janaria. Ni interneten bilatzen ibili nintzen nien, hartu eta, sopas de gato, baina jarri nuen. Eta holako terrinatxoa katuari emateko, pienso pa gato, ez da izan gato, eta alako baten agertu ziren, receta, jarri behar da, receta sopas de gato, eta horrekin ja... Tradizionala Kadizetikan etorri eta... Horrekin ja seguro bai. Ogiarekin, arrautzarekin, baratxuriarekin. Orduan azaltzen da, bai. Zigor, guk hemen itzein dugu askotan, ez da? Edo planteatu dugu hemengo, mendikan urte askotara, gastronomia edo jateko era aldatu egingo den, ez den aldatuko, zer uste dugun, nola izango da hemendikan urte batzuetara jateko era, ez da? Eta egia da, itzein dugu hemen kasu batzuetan, ja badaudela, etxe bizitza batzuk, ez, itzein dugu, sukalderik gabe. Hau da, etxean ez kozinatzeko intentzio horrekin. Eta existitzen ari dira orain, enpresa batzuk, non beraiek saltzen dutena da, gauza, batido moduko batzuk, non ia ez dauketen zaporerik, ez teksturarik, ez ezer, eta egiten duzun gauza bakarra da, Elikatu, hori da. Eta jarraitu bizitzen ez da elikagai horien bitartez. Eta ez duzu ezer jan beharrik, baizik eta elikagai edo produktu horiek izan litzekela ere pilula batzuetan, o pilulatan edo batido batzuetan eta zaporerik gabe, ezer ez gabe. Eta existitzen da eta nik jendia ez dakit, baina bururatzen bat zaio, hor bide hori jarraitzen, benetan esaten dizut, ja erotuta gaudela. Ze gauza bat da, ezin balin badezu jan, hortza gaizki izan da, edo ez dakit. Gauza, igual arazo larriren bat balin badezu, osasunean, igual elikaioiek laguntzen dizuela, ez da, elikagaiak sartzen gorputzean eta horrela, hori bai ulertzen da. Baina hori jatea, ez denbora gastatzeko kozinatzen edo ez duzulako nahi prestatu gauz, iruditzen zaila, erokeri bat. Nik badauzka laguna, tamales, bere ez dute. Nik jaten dut elikatu inbar naizela.
Holan. Bai, Eta niri emango balia daten. Ez, hori etorkizuneko pelikuletan ez du imaginatzen holan, hortza garbitzeko tuboan bezalako olako batean hartu eta espagetia boloñesa era. Gel batian. Eta jazta. Ez. Ostra. Eta nun dago, norbaitekin eseri, kontu kontari aritzia, testurak, zaporia, Disfrutatu egiten dugula, iaterako garaian ez dela bakarrik elikatza, bezik eta disfrutatu egiten dugu, gustora ibiltzen gara, eta nik esaten diazu, nahi ematen diazu hori hemendikan aurrera bizitza guztian, eta uste dut pasatzen naizela negarrez egunero, Ja pentsatzen bakarrik ze jan biharreten eta hori jan biharretela, bueno. Ni tamalez gure lantaldeko batzuk eta ni ja gaude gertuago, laster hortzak eta ja faiatzen hasiko dira, eta pureak eta tokatuko zaigu, baina ordura arte iraun ingo dugu, eta kozinatu eta iraun esaten du bezaldiak, eta hoxe ingo dugu guk. Gure errebelio txikitsua ingo dugu, eta etxean kozinatzen jarraituko Eta sentitzen orduan dut, ere, badaudela zopa, badaude pureak, danak naturalak, egin da, denbora horretan bitartian, saiatu disfrutatzen, gauzak gustora egiten, elkarbanatzen, eta, ez konparar gauza bat bestiarekin, mesedez. Eta agian, ingo ditugula, mikroin labean, egunan ingen duen moduan hemen gure bakaiaua pilpileran, zegatik ez, gaur egungo tresneri eskura dukagu, ero, eneko aspek ekarriko duen, txuleta 10 segunduan egiten dizun, labe elektroniko, elektriko horretan, agian, baina kozinatzen jarraituko. Eta kozinatzen honen jarraitu behar du, esan dakoa. 15 minutu hemen ukingo du, noizean behin, erainiko dugu, ogia zenbat bota behar digu, eskatzen duena. Hau, nik, egia da nik gomendatzen du pixkat ez bota gehiegi, ze gero honek loditzen jungo da, eta ni gustatzen zaitan ondo apurtu haulako krema antzera geratzea, eta ero gusten bau lehorregi geratzen zaigula ero gutxiei, salda gehiago bota, ero bestela ogi gehiago bota. Orduan horrekin jolasten, baina esan dago, 15 minutu utziko dio, eta gero izango da, 2 arrautza kraskatu, 2 koiarakada gutxi gora behera gazta botako izkiu, ona nasi, ondo nasi dana berriro ere, eta maira. Bueltan, dagoeneko, erabat desegin zaigu, ni honi pipermin punta botako nio. Bai ez da? Ni pipermin punta bai. Eta ber, espelet pixka. Bai, berdin da. Olako zerbait. A ber, Torres, Javi Torres, ez da kraskatu behar hemen, ezke lengunean ikusi nuen, honek Torres anaiak, honek sukaldari famatuak, eta ez da izerrezetain zuten interneten, eta hartu eta kras, hemen kaskatzen badugu, saltxoak gero, on erori aldie, eta gero, kutsatu egiten dugu. Eta salmonela gehiago du azalak barrukoak baina, eta hor kraskatzean barrura dijoa. Nik hor naita botado busketa, baina bintzat hemen ez du kraskatu. 2 koiarakada gazta ona, eta ez dauka beste. Karbonara egiteko bezala ez da, Arrautza eta gazta birrindua ondo nahastu. Bueno, eta hemen daukagu, zu pentsa, Armentz, gaur, negu gogorra, hotza egiten duen egun bat dela pentsatu olako imaginatu, eta bazkaltzeko, hori, hartu gure vigilia eltzekaria, eta gero afaltzeko, hau, eta hartza bezala. Oian sartu eta 4 hilabete lo geratzeko moduan gaude. Ez du behar ezer gehiago. Energia ia 3 hilabetentzako. Bueno, piper beltz pixka bat, gatza, gutxi bat. Parmesano zaina gelditzen ari da, Parmesano karbonara. Pasa da zu karbona salea? Bai, oso. Ferran Adriak dauka errezeta bat karbonarana. Bai, esne gainarekin. Eskumarekin eta horrela. Ez, personal handako menuan, esne gainarekin. Baina nola deitzen dio, karbonara deitzen dio? Esan deitzen dio, karbonara express, holako ma deitzen dio. Bueno, hemen. Badakit italiarren bat aserretuko dela hori entzitea. Bai. Segurazki, Baina ez da, gainera biltzen ditu, arrautzako ringoak eta gazta bai. Izango esan moduan karbonara bat, baina gero botatzen dio esne gaina. Eta, bueno, seguro goxua da hola. Baina horre kasualitatez ez ditu gozak. Ez, oso pentsatuta. Bai. Bueno, hemen ikusten duzu, pixkanaka arrautzako ringoa egin zaigu, eta gazta urtzen hasi da. Orduan, nik zen nahi zuzatean, netzako gazta eta arrautza dauden plater bat, ona beti egon behar da, nahi eta nahi ez, Orduan, platertxo bat atatzen badiazu, eta koiara probatzeko,
Beti esaten dudan, ezer maira atara baino lehenago, probatu egin behar da beti. Naiz eta katza bota digun, piper beltza bota diogun, dena probatu egin behar da, A ber, Hortxe ondo. zerbitzu zaizun. Oso ondo. A ver, moduan. Berua. Zuzenen hortik gainan da, berua Irudi. seguro. A ver, ez da oimero, 98 garrutala. Egunera ez da izten. Ona, oso gozua, Bikain. benetan. Hau, gaztaren ikutua egiten duena da, Ematen dio. lehundu egiten du. Eta urtu egiten da, gazta urtu egiten da, Beitu, eta dena hor dago. Urtuta, eta oin, ezin hobe. burduntzali bat hartu, Zerbitzatu ezan, eta maira, eta barrura. bikoiara atatzen baizkezu. Eski? Horrela ikusita, zerbait, ez daite, torrezeko gora zerbait eritxuela daukala, baina ez da izan, honi, oliba zantza bat da. Horrexka, Olio hona dakegu eta. Jak. Orain bai, orain ja bai. Eta hemen daukazue gure sopa, hau da, katu sopa. A ver, Hermitz, Bueno, eman, ea zer iruditzen zaizu. a ber katua. Daukala katu hori, nola ite pentsatuko katua daukala, eta azkenean, torriko dira hemen da katuko bai justea. Pues ba, zaporea badauke, Bueno, Zaporea Ni badauke, gustatu salda, zait. egia da, salda potentia zala, zaporea handiarekin zala, bai. eta, haizu, bikaina. Hori bai, ontza egiten duen egun baterako behintzat, ezin hobe. Bai, ikusi zu, erraza da, etxean nintzazue, gastatu, osoa dago, eta gaina aukera daukazu esateko lagunik. Katu sopa janditu etxean, eta egia da, Egia da. eta honekin, agurtza biztako. Eskerrik asko esatearren, bihar arte. Horren arte, agur!